onartu nuenean zerrenda buru izatearena Bizkaian eta aurretik konpromisoaren mugak argi eta garbi utzita. Bateragarria bada nire lana nire praktika politiko instituzionalarekin, ondo. Ez bada, argi eta garbi dago, zein den nire prioritatea. Momentu batean esaten badut hauze da, ni espatatormaren kontra jarri naute, orduanik utzi egiten dut eskainua, ni mantenitu egiten dut edo egingo dut aurrerantzean ere talde parlamentarioekin lotura, ez, ba, inba gauzaetan laguntzeko, materialetan eta ez da egin zer, zehor, badira inba gauza politiko-teknikoak direnak, ez? Eta orduan alde horretatik, ba, ni horretan segituko dut, baina bon, egingo ez dudana da, ja, momentu batetik aurrera, ez da, bi aste, hiru aste, ez da egite hori, zehaztu behar dut, edo behar didate, baina ja, nire lana segituko da politikoa izaten, baina ez eskainutik.